Eusko Jaurlaritzak izendatutako Aizkorriaratz Parke Naturala Gipuzkoako eta Arabako lurralde historikoen artean kokatzen da. 15.919 hektareako azalera du eta Arabako 4 herrietan eta Gipuzkoako 7 udalerrietan zabaltzen da. Barrundia, Asparrena, Donemilaga eta Zalduondo dira Arabakoak. Gipuzkoakoak berriz, Leitz-Gatzaga, Eskoriatza, Aretxabaleta, Oñati, Legazpi, Zerain eta Zegama. 11 herri horietan bizi den populazio kopurua 35.000 biztanle ingurukoa da. Arabako lurralde historikoan kokatzen diren herrietan, nekazaritza eta abeltzantza dira jarduera nagusiak, naiz eta industriak oso garapen maila aipagarria lortu duen batez ere Asparrenen. Gipuzkoako herriak izatez, ohitura industrial luzea daukate. Hala ere, badira abeltzain eta baso ustiapen nabarmenak. Aipatzekoa da Gipuzkoako eta Arabako herrien artean sortutako tokiko erakundea. Gipuzkoa eta Arabako Partzuergo Orokorra izenez ezaguna. Erdiaroan sortu zen erakundea, onura publiko gisa deklaratutako mendien ustiapenaz eta zaintzaz arduratzen da. Parke naturaleko 3.192 hektarea kudeatzen ditu. Partzuergoan, Arabako Asparrena eta Donemilaga udalerriak, eta Gipuzkoako Idiazabal, Segura, Zegama eta Zerain daude integratuta. Aizkorriaratz Parke Naturalaren barruan, Arabako 4 udalerri badaude ere, deigarria da oso haien barnean ia 40 herrixka egotea, beti ere parkeko perimetroaren baitan. Herri horietako aberastasun historikoa, kulturala eta ingurugirokoa begibistakoa da. Doneiako bidea, Oñatiko unibertsitatea, edo ondare arkitektonikoaren eta kulturalaren presentzia dira horren lekuko. Badago Gipuzkoako hegoaldean, mugaren mugan dagoen lurralde bat. Arlabandiko Txaurtera. Udanatik Arabako Lautadara. Altzania, Aizkorri, Aloña, Artia, Urkila, Elgea, Zaraia. Toponimia hori guztia hitz baten laburbildu daiteke. Aizkorri. Urtero bezala garaian etorri da elurra. Sasoian. Elurraren etorrerak markatzen du naturan urte baten amaiera eta datorrenaren hasiera. Naturak 3 hilabeteko atsedenaldi berritzailea hartzen du.
Paraje hauetako bizidunek, animalia zein landare, estrategia asko dituzte garai latz honi aurre egiteko. Animalia batzuk adibidez, hibernatu egiten dute. Beste batzuk ordea, ahal duten moduan pasatzen duten negu gorria. Landareak antzerako portaera erakusten dute. Batzuk, hosto erorkorreko zuhaitzek, pagoak eta haritzak barne, hosto guztiak erantzten dituzte energia aurrezteko. Eta beste batzuk, arteak eta batez ere atzerritik ekarritako koniferoak hostoak mantentzen dituzte. Mila 500 metrotik gorako 6 mendi daude Aizkorri Aratz Parke Naturalaren barruan. Aizkorri bera, Aitzabal, Aketegi, Aitxuri, Eusko Autonomia Erkidegoko mendiri garaiena dena 1551 metrorekin, Iraule eta Arbelaitz. Altuera hauetan negua gordin azaltzen da. Zero azpiko temperaturak ia egunero izaten dira. Elurrak, izotzak eta etengabeko haizeak astintzen dituzte paraje hauek. Garailatzak dira dudabarik, latzak bezain politak eta lasaiak. Urtaro hau da lasaiena mendiotan. Baso trinkoak daude kareharrizko tontor hauen azpian. Pagadiak batez ere, naiz eta amets batzuk ere egon, baina horiek gehienetan pagoaren azpitik bizi dira, hegoaldera begira. Pagoa da Aizkorriko egoera klimatikoari hobeto moldatzen zaion zuhaitza. Hotza eta hezetasuna ezinbestekoa ditu pagatxak baso bihurtzeko. Fagus silvatica izenarekin ezagutzen zuten erromatarrek baso zabalak osatzen zituelako garaiotan. Neguan, behelainoa dagoenean, pagadiok magiko bihurtzen dira. Misterioz betetako argazkiak konposatzen dituzte. Ulergarriak eta sinisgarriak egiten zaizkigu orduan, gure arbasoen sinismen eta mitologia guztiak. Milaka urte igaro dira, gure arbasoek lur hauek bereak sentitu zituztenetik. Aztarna ugari utzi dizkigute horren lekuko. Arrespilak, trikuharriak edo dolmenak, kobazuloetako aztarnak. Parajeotan dauden kobazuloak aukeratzen zituzten kanpoko giro gordinari aurre egiteko. Baina kobazuloetako epeltasunak ere arriskuak zituen, izan ere, animalia askok ere berdin egiten baitzuten. Horren adibidea da, Oñatiko lurretan dagoen Aizkirri kobazuloan aurkitutako hartzaren ezurdura. Araba eta Gipuzkoako lurrak mugatuz nortasun handiko mendia dago. Aratz, 1453 metrorekin. Aizkorriko gertutasunak bigarren maila baten uzten du askotan. Hala ere, Arabako Lautadaren behatokia aparta da, baita Aizkorri mendikatearena ere. Altzaniako mendietako tontorri garaiena da, eta Arabako mendietatik 4. altueran, Gorbeia, Larrasa eta Palomaresen atzetik. Baso zabalek inguratzen dute Aratz, pagadiak iparrean eta ametzak hegoaldean.
San Adriango pasabidea eta galtzada daude bere magaletan. Xarma handiko txoko asko daude inguruotan, adibidez, Askosaroi izenez ezagutzen den paraje hau. Edo Mirutegiko gazteluaren aztarnak. Edo Zirauntzako ur jauzia Iturrizaran izenarekin ere ezaguna. Aratzetik mendebaldera, badaude bi bailara estu ezain politak. Alabita eta Degurixa. Andarto, Aranguren, Arlutz, Askorri, Mugarri Luze eta Aumuategi gaina mendiek inguratzen dituzte bailarok. Artzain munduaren atxa dari elur hauei. Artzain txabolak non nahi agertzen dira inguruotan, baita lekurik ezkutuenetan ere. Neguan ostera, utxik egoten dira, udaberriko sasoi hobearen zain. Egunak luzatzen doa zen heinean, neguaren indarra moteltzen doa, eta pixkanaka, udaberriak bere leku aldarrikatzen du. Koloreak, soinuak, giroaren epeltasunak, bat-batean bizitzak eztanda egiten du, badirudi neguan galdutako denbora berreskuratu behar dela. Landareek adibidez, sekulako aldaketak izaten dituzte. Larretan, kolore guztietako loreak ageri dira edonon, batzuk gainera nahiko bereziak. Zuaitze irteten zaizkie lehenik kimuak, eta gero hosto berde bizi hauek, eta basoa guztiz itxura aldatzen dute. Loreak ageri bezain laster, sinkronizazio osoz, intsektu andan agertzen da, airetik zein lurretik, eskaintzen zaien aukera aprobetxatzeko asmoz. Intsektuen bat-bateko ugaltze horrek aukera asko ematen die inguruko animaliei. Txoriek batez ere asko eskertzen dute ugaltze hori, orduan izaten baitituzte txitak. Aizkorri, hasi da bai, neguko loalditik esnatzen. Naturaren bizi berritze horrek, biztanle berriak erakartzen ditu parajeotara. Ardiak eta haien atzetik artzainak. Izan ere, Aizkorriko lur eremu hauek Euskal Herriko mendi gehienak bezala, lotura handia dute artzaintzarekin. Paisaiaren eragile zuzenak dira, larreak garbi mantentzen baitituzte. Larre zabalak, zein saroi txikiak, belarra bazkatzeko 11 leku. Ezagunena, urbia bada ere, badira beste asko xumeagoak baina xarmaz beteak. Duru, holtza, Perusaroi, Askosaroi, Degurixa, Alabita. Guztiak oraindik ere artzaintzaren sustraia gordetzen dutenak. Baina, noiz arte?
Oltzatik hego-mendebaldera, Urkila mendilerroan Arabako mugan, izen xelebreko mendia dago. Pinpil. 1269 metroko garaierarekin bista ikusgarriak eskaintzen dizkigu norabide guztietan. Tontorreko belardiok bazkaleko finak dira ardi, behor zein basurdeentzat. Pinpil parean antzerako ezaugarriak dituen mendia dago. Malkorra, 1256 metrorekin. Malkorra arabarra da osotasunean, eta Pinpil bezala Urkila mendilerroan dago, Kantabriar eta Mediterranear isurialdeak banatzen dituen mendilerroan. Kontraste handiko mendiak dira, pagadi zabalak iparrean eta larreak eta sastrakak hegoaldean. Udaberrian euria erruz botatzen du paraje hauetan. Guztia hasten da Kantauri itsasoan, hango hezetasuna hodei bihurtzen denean. Hodei horiek Gipuzkoako lurrak pasatu ondoren, talka egiten dute Aizkorri Aratz Parke Naturaleko tontorrekin, eta hor gelditzen dira pasatu ezinik. Mendiak orduan berea esikitzen dio hodeiari, euria. Itsasoan sortutako tantak joan etorriko bidaia luzea egingo dute berriro itsasoratu arte. Batzuk Kantauri itsasora eta beste batzuk Mediterraneora. Hezetasun handi horrek etengabeko ur emaria baimentzen du. Inguruotako errekasto ugariak, gaztetasunaren indarrez, alai eta sasoiko jaisten dira maldan bera. Eta irudi eder hauek konposatzen dituzte. Errekasto hauek izango dira Gipuzkoako 3 ibai garrantzitsuren hasiera. Deba, Urola eta Oria. Altzania errekak Mediterraneora jaurtiko ditu urak, Arakil, Arga, Ebro bidaia egin eta gero. Zadorra ibaiak ere izango du bere emaria naiz eta sorburua bertan ez egon. Itsasorako bidean ura azkar jaisten da malda hauetan, eta ur salto ugari sortuz. Batzuk, Altzaniako bihotzean sortzen den zirauntzakoa bezala, benetan ikusgarriak. Emari handi hori jendeak ondo aprobetxatzen du, izan ere, Aizkorriko lurrak urtegi zinguratuta daude. Barrendiolak, Urkuluk edo batez ere Uribarriko urtegiak landa izenarekin ere ezaguna ur kopuru handia biltzen dute. Naturak baina egoerari buelta ematen dio eta jendearen lana bere mesedetan hartzen du. Horren adibidea da Uribarriko urtegian dagoen Mendixurko Natura Erreserba. Benetan aipagarriak dira hemen batzen den hegazti kopurua eta bioaniztasuna. Legazpiko lurretan dagoen Barrendiola urtegiaren parean Artzanburu mendia dago. 1368 metroko garaiera du. Erdian dagoen mendia da Artzanburu. Izan ere, Aloña eta Aizkorri artean dago, Oñati eta Legazpi artean, eta baita Kareharria eta Belarraren arteko mugan. Baina bada beste berezitasunik, Urola garaia eta Arantzazu lotzen dituen Biozkorniako lepoa kokatzen baita bere magalean. Dolmen propio ere badu. Eta gainera,
Ama Birjinen silea bezala ezagutzen den harri famatua ere han bertan dago. Kondairak dioenez, Arantzazuko Ama Birjina hor eseri zen atseden hartzeko Aralartik Aizkorrirako bidean. Artzanburutik hego-ekialdera, Katabera mendilerro karstikoa luzatzen da. Euskal Herriko karst garrantzitsuenetako bat da, eta Aizkorri-Aratz Parkeko lurretan ez du parekorik. Kaos karstiko honen erdian, leize ugari aurki daitezke. Bata, Katabera bat izenarekin ezaguna dena, parkeko sakonena da 255 metroekin. Katabera mendilerroaren punturi garaiena 1233 metrotan kokatzen da. Andreaitz mendian hain zuzen. Andreaitz Aizkorri mendilerroaren behatoki aparta da, batez ere, Arbelaitz eta Aitxuri mendien ikuspegiak ahaztezinak direlako. Izen bereko lepoak Arantzazu eta Zegama lotu izan ditu historikoki. Aizkorri-Aratz Parke Naturala oso lur eremu aberatsa da aztarna megalitikoetan. Kataberan beste adibide bat daukagu. 1917 urtean on Jose Miguel Barandiaranek aurkitutakoa, Aizkorritxoko dolmena. Pixkanaka, pixkanaka, egunak luzatzen doaz. Eta geroz eta nabariagoa da eguzkiaren indarra. Natura prestatzen hasia da hurrengo urtaroari aurre egiteko. Eguzki-izpiek gogor berotzen dute Aizkorri-Aratz Parke Naturala uda heltzen denean. Lurrotako intsolazio maila handia izaten da, batez ere zelai eta gailurretan. Eraginak begibistakoak dira. Belarra horitzen hasten da, urremaria txikitzen, leku batzutan desagertzeraino. Bakarrik basoek gordetzen dute freskotasun apur bat. Eguerdian, badirudi mundua gelditu dela. Isiltasuna da nagusi. Udako sikutea heldu da. Udaren etorrerak beste biztanle batzuk ekartzen ditu Aizkorrira hala ere. Esan ohi da, enarak heltzean hasten dela uda. Afrikatik etortzen dira bertan negua pasa ondoren. Beraiekin beste hegazti bitxi bat etortzen da Aizkorrira, sai zuria. Sarraski jale hau oraindik etortzen da lurrotara, baina geroz eta urriagoa da penintxula osoan. Bere lehengusu nagusiaren egoera bestelakoa da, izan ere, saiaren populazioa handitzen doa etengabe. Aizkorri-Aratz Parke Naturaleko populazioa osasun egoera onean dago. Honen lekuko, Orkatzategin finkatzen den sai kolonia, Gipuzkoako handiena. Artzaintzari lotutako lurra izanik, saiak edo putreak aspaldiko ezagunak dira Aizkorri-Aratz Parke Naturalean. Aloña mendilerroan dagoen mendirik garaienak erlazio zuzena du saiekin. Bere izena Botreaitz da. Altuera 1325 metro. Kareharrizko mendia da Botreaitz, vertikala eta erakargarria. Indar handiko ikuspegi paregabeak eskaintzen dizkigu isurialde guztietara. Paraje gogorra da bizitzeko. Neguan hotz izugarria, udan bero sargoria, etengabeko haizea. Egoera klimatiko honek denboran zehar kareharrizko arkaitzari era guztietako formak eragin dizkio, benetako artelanak sortuz.
Botreaiz parean bere bikia dago, Akaitz. 1315 metroko garaierarekin kareharria du nagusi, baina belarraren presentzia gero eta nabariagoa da. Horren adibide dira bere magaletan kokatzen diren duru, maila edo eskista bezalako larreak. Paraje hauetan ardiek etengabeko jardunean jarraitzen dute, eta horrela egoten dira azaroa amaitu bitartean, eguraldiak hala baimentzen badu behintzat. Lehenago, irailean, Oñatin ospatzen da Euskal Herriko artzain txapelketa garrantzitsuena. Euskal Herriko zein beste lurralde batzuetako artzainak biltzen dira bertan, artzain txakurra lagundutela. Geroz eta jende gehiago erakartzen duen ikuskizuna da, artzainaren agintea eta txakurraren trebezia uztartzen dituena. Baina Aizkorriaratz Parke Naturaleko lurretan jende erakartzen duen lekurik badago, hau Arantzazu da. Oñatiko ospe handieneko auzoa da Arantzazu. Duela 500 urte baino gehiago, hemen Arantzazun, Ama Birjina agertu zitzaion artzain bati arantza batean, eta berehala santutegia eraiki zuten. Baina 20. mendearen erdian, Euskal eta munduko artearen gizon handi batzuen eskutik, Oteiza, Txillida, Basterretxea eta belaunaldi bereko beste batzuek, aintzindari izan zen arte eta kultura multzo bat eraiki zuten. Bidaiaria harrituta uzten duena, eta hango ingurune naturalaren ispilu dena. Badago Aizkorrin, historian zehar garrantzi handia izan duen beste leku bat, San Adrian edo Sandratei, bertakoek dioten bezala. San Adrian, Euskal Herriko leporik ezagunetarikoa da. Badirudi Gipuzkoa eta Araba lotzen dituen galtzada, neolitikotik datorren bidea dela. Mende batzu beranduago, Erromatarrek eraiki zuten galtzada gure arbasoen bidearen gainean. Ordutik merkataritza harremanetarako bide estrategikoa izan da naturaren harribitxi hau. San Adriandik gertu, Altzania mendilerroan, Leze izenarekin ezagutzen den kobazulo ikusgarria dago. Altzania, Urkila eta Elgea mendilerroak bezala, hegoaldera begira dago. Ezaugarri honek landaretzan eragin zuzena du. Izan ere lainoak lur hauetara indargabetuta iristen dira, zeharkatu behar dituzten mendi garaiagoek xurgatzen baitute euri gehiena. Atlantiko eta Mediterraneo arteko transizio klima dago bertan. Landaretzan bada aldaketa nabarmenik, ametsek pagoak ordezkatzen baitituzte. Ametsa aritzaren familiakoa da, Fagazeoen familiakoa hain zuzen. Tamaina ertaineko zuaitzonek enbor adarkatua dauka, azal lodi eta pitzatuz estalia. Baso zabalak osatzen ditu Arabako lur hauetan. Ametsak, pagoak baino ur kopuru urriagoa behar du bizirauteko, eta inguru hauetako intsolazio maila mesedegarria suertatze zaio, konpetentzia txikiagoa baitu. Bistan dagoenez, baldintza hauek egokienak dira ametsentzat.
Pixkanaka, udaren berotasuna moteltzen doa. Ia konturatu gabe, egunak eta batez ere gauak freskatzen doaz nabarmen. Zuhaitzen itxura aldatzen doa, hostoak erortzen doaz, eta ezkurrak kopuru handietan ekoizten. Hurrengo urtaroa ate joka dago. Hego-haize boladek usei berriak dakartzate. Aldaketa garaia datora Aizkorriaratz parke naturalera. Urtaro guztiei daukate xarma, bakoitzak berea. Baina ezin daukatu udazkenak zerbait berezia daukala. Basoetako kolore eztandak ikuspegi zirraragarriak sortzen ditu. Margolari baten lanaren antzera, basoak 11 kolore eskaintzen dizkigu. Gorriak, horiak, berdeak, laranjak. Oparotasun garaia da udazkena, mota guztietako fruituak, onddoak, ezkurrak eta abar eskaintzen dizkigu naturak. Animaliek ondo baino beto aprobetxatzen dute ugaritasun hau. Negu hotzari aurre egiteko, energia guztiak behar izaten dituzte. Aizkorriaratz parke naturaleko lurretan, udazkena bere handitasunean azaltzen da, batez ere lurrotako baso zabaletan. Adibiderik onena Iturrigorriko basoa da. Duen zabalera eta kontserbazio maila egokiagatik, benetako altxorra da basoa ulur hauetan. Bere horretan mantentzea eta alba da hobetzea, guztion bete beharra. Gazteluaitz izeneko tontor ikusgarri honetatik, Iturrigorri basoko ikuspegi zoragarri honetaz goza daiteke. Arantzazu errekaren bi aldetara zabaltzen da pagadi zabalau. Pagoaren itzalean, beste zuhaitz eta zuhaiska ugari hazten dira. Geroz eta urriagoa den gorostia nahiko ugari da baso honetan. Oraindik urriagoa den agina ere, agertzen da hemenka. Aginaren fruituaren estalki mamitsu gorria ez ezik, beste guztia toksikoa da. Oso egur gogorra dauka, ezpelarena bezain gogorra. Ezetasun handiko lurrak dira hauek, behelainoaren gotorleku. Errekastu ugari amiltzen dira mendian bera Arantzazu errekarekin batekin arte. Baina basoek politak izan ezik, historia ere badute. Arantzazura zioazen antzinako erromes bideak pasatzen dira bertatik. Erlijioaz gainera, bestelako erabilerak izan dituzte bidezidorrok historian zehar, adibidez, merkatal harremanetarako edo gerretarako. Gaur egun, hain lasai agertzen zaigun basoa, beti ere ez da horrelakoa izan. Aurreko mendeetan egurikatza zen energia iturri garrantzitsuena. Gaur egun petroleoaren ganako daukagun dependentzia bera zegoen orduan ere. Egoera honek sekulako eragina izan zuen Euskal Herriko basoetan. Ikazkin taldeak mendian bizi ziren txabola txikietan. Txondorretan, egurra pilatu, lurrez estali oxigenorik sare zedin eta su ematen zieten.
Hainbat asteren barruan, egurrikatza prest egoten zen. Baina denborarekin egurrikatzaren erabilera jaisten joan zen, beste energia iturri batzuen mesedetan. Mendiak hustu egin ziren, eta pixkanaka, basoa berreskuratzen joan da galdutako zabalera eta izaera. Zaraia mendilerroa Gipuzkoako hego-mendebaldean altxatzen den mendilerro txikia da. Artzaintza lurra da hau. Hala izan da historikoki eta gaur egun ere hala izaten jarraitzen du. Alabita, Degurixa eta Kargaleku bezalako parajetan artzaintzaren presentzia nabaria da oraindik, naiz eta garaiobeak ere ezagutu diren lurrauetan. Zaraian, kareharria, larrea eta basoa ekosistema aberats baten uztartzen dira. Baso zabalek apaintzen dute zaraia udazkenean. Ondo zaindutako pagadiak osatzen dute bertako basoen gehiengoa, baina arizti politak ere badira, batez ere Leitz Gatzaga alderantz begiratzen duten mendietan. Tontorren artean, Aranguren da Zaraiako mendirik garaiena, 1158 metroko altuerarekin. Baina protagonismo guztia Kurtzeberrik dauka, akaso bailaratik ikusita asko nabarmentzen delako. Mendilerroaren azken mendia izanik, biste ikusgarriz gozatzeko aukera eskaintzen du. Burdinezko gurutze ezaguna, 1928 urtean, bailarako mendigoizale batzuk jarri zutenetik mendiaren simboloa bilakatu da. Itsasoaren gainetik, 1156 metro altxatzen da Kurtzeberri. Zaraiako beste mendi erakargarri bat, Arlutz da. Duen garaieragatik 1157 metro, eta batez ere Degurixa bailara ederraren behatoki aparta delako. Udazken aurrera doan heinean, giro hotza barneratzen da Aizkorriaratz Parke Naturaleko lurretan. Haize boladen laguntzarekin, zuhaitzek hostoak askatzen dituzte astiro-astiro. Azaro aldera, artzainak bailaretara jaisten dira beraien artaldeekin, hurrengo udaberrira arte. Goiko mendietan, hotza geroz eta nabariagoa da. Garaiera hauetan, udazkenean baino, neguan daudela esan daiteke. Eguzkiaren epeltasuna ahaztutako kontua da. Kontutan izan behar da, kareharrizko gailur hauek 1500 metrotik gora daudela. Hemendik aurrera, belatxingak eta putreak izango dira Santa Cruzeko baselizaren zaindariak. Aizkorri tontorrean, 1528 metroko garaieran, haizebolade usai berriak dakartzate lurrotara. Elurraren usaia, neguaren usaia.
Gizakiaren presentzia aspaldikoa da Aizkorri-Aratz Parke Naturalaren lurretan. Historian zehar, harreman horrek ez du etenik izan. Denboran atzera egiten badugu, gizakiaren lekukotasuna historia aurrean ikus daiteke. Batetik, Euskal Herriko megalito guneen artean, Aizkorri-Aratz Parke Naturalekoak oso garrantzitsuak dira. Bestetik, gizakiak erabili zituen kobazuloak bisita ditzakegu, bertan aurkitutako aztarnak benetan argigarriak dira. Gaur egun, Oñatiko Harrikruz kobazuloa da horren adibidea. Eta horrekin batera, mitologia eta sinismen ugari bezain aberatsak sortu izan dira Aizkorri-Aratzeko eremu zabalean. Gizakiak beti atera du etekina mendi hauetatik. Artzaintza da horren lekuko. Ardiek hemengo belardien neurria markatzen dutela esan daiteke, mendeetakoa da artzainen eta larre hauen arteko harremana. Eta ez bakarrik artzainak, beraiekin batera beste ogibideetan aritzen direnak izan direlako eta badirelako zelai, baso eta gailur hauetan. Besteak beste, ikazkinak, dagoeneko desagertuak, arginak edo egurgileak. Mendilerro hauek oztopo izan beharrean, mesedegarri izan dira gizakiarentzat. Gipuzkoako kostaldea eta Arabako lautada elkartu dituzte. Erdi Aroan ere, erromatarrek egindako bidea erabili zuten. Doneiako bide frantziarraren barruan, milaka erromesek zeharkatu dituzte paraje hauek. Asko dira lur hauek zeharkatzen dituzten galtzadak eta bideak. Adibidez, Oñatiko eta Arabako lautada elkartzen duena, bere garaian oso erabilia izan zena. Bide horiek sasoi txarrenetan oso garrantzitsuak izan ziren, esate baterako estraperloa egiteko. Gerra osteko garaietan, ardoa, garia eta beste hainbat produktu garraiatu dira mendi hauek duten erliebe malkartsua aprobetxatuz. Eraikin erlijiosoek eta erromeriek ere gizakiaren eta Aizkorri-Aratzeko lurren arteko harremana sendotu dute. Eta horrekin batera bertako herriak eta auzoak. Arantzazuko santutegia da eraikin guzti horien artean ezagunena, baina parkearen barruan erlijioaren presentzia nabarmena da. Mendilerro hauek erakargarriak dira gizakiarentzat. Euskal Herrian mendizaletasuna oso hedatuta dago eta paraje hauek dira zalantza barik euskal mendizaletasunaren ikurretako bat. Gaur egun aisialdirako eta mendizaletasunarako leku apartak dira. Pertsona ugari hurbiltzen da parkeko zelai, baso eta tontorretaraino naturaz gozatzera. Urbiako zelaiak Arantzazutik gertu daudelako eta aspalditik dagoen Urbiako bentaren presentziagatik dira agian parkeko bisitatuenak. Azken urte hauetan, eliteko kirolariek ere sarritan bisitatu dituzte mendilerro hauek. Zegama Aizkorri mendi lasterketa edo eskalatzaileek bertako haitzen artean zabaldu dituzten bideak esaterako. Ikus daitekeenez, Aizkorri-Aratz Parke Naturalak beti izan du gizakia erakartzeko gaitasuna.
Arantzazu, parke naturalaren bihotzean dagoenez, ibilaldi askoren abia puntu da. Oraingo honetan, Arantzazuko azken baserria gaindituta, Urbiara doan bidezidorra jarraituko dugu. Esiak isten duen bide zabala alertze lana baten barneratzen da lehenengo. Eta ondoren, pagadi bat agertzen da. Basoa argitzen doan heinean, aldapa gogortzen doa Urbiara iristen ari garen seinale. Urbiako lepoa gaindituta, paisaia ikusgarria zabaltzen zaigu begibistan. Urbiako zelaiak, eta atzealdean, Aizkorriko mendilerroa. Aizkorrira garamatzan bide zuzena alde batera utzita, Burdinkurutzera eramango gaituen beste bide honi jarraituko diogu hego-ekialde norabidean. Aztarna megalitiko artean egingo dugu bidea. Esaterako Pagoba ekoitza eta Kalparmuino dolmenak edo Zorrotzarri menirra. Pagadi batean sartuko gara berriro, Burdinkurutz lepora eramango gaituena. Bertan, San Adrianera doan bidea alde batera utzita, mendebalderantz doan bidezidorra jarraituko dugu Urkila mendilerroaren bila, pagadi izugarri baten itzalean. Oburu mendian basotik irtengo gara, eta Urkila mendilerroaren gora berei jarraituz, Zurkutz leporaino iritsiko gara. Biste ikusgarriak izango ditugu norabide guztietara. Zurkutzetik, Iturrigorriraino doan ipar norabideko bidezidorra aukeratuko dugu Arantzazura iristeko. Jaitsieran, pagadi batean barneratuko gara. Malda handiko jaitsiera izanik, denbora laburrean, Iturrigorriko zelai xarmangarrietan utziko gaitu. Arantzazura heltzeko, uraren hotsari jarraituz, bidea jarraitzea baino ez zaigu geratuko. Bigarren ibilbide hau, hotzaurten has daiteke edo nahi izan ez gero, San Adrian ondoan bertara iristen den pistari esker. San Adriango pasabide hau Gipuzkoa eta Araba arteko pasabide naturala da, eta hala izan da historian zehar, pasabidea zeharkatzen duen galtzadak horretarako aukera eman baitu. Pasabidea zeharkatu eta berehala, galtzadaren ondoan ipar norabideko bidezidorra barneratzen da pagadian zehar. Pagoak eta kareharriak bat egiten duten pagadi bikaina da, ekosistema aberatsa sortzen duena. Bidezidorrak etengabeko aldapan gora egiten du, basoa amaitzen den arte. Pagaditik irten bezain laster, gailur simbolikoak izango ditugu begibistan. Aratz hego-ekialdean eta Aizkorri iparrean. Aizkorri 1528 metrorekin, ibilbidean zehar zapalduko dugun 1500 metrotik gorako lehen gailurra izango da. Santa Cruzeko ermita atzean utzita, Aitzabal tontorrerako bidea hartuko dugu. Parez pare, Aketegi, Aitxuri, Iraule eta Arbelaitz gailurrak ikusiko ditugu, ibilbidean zehar banan-bana bisitatuko ditugunak. Aketegi 1549 metrorekin izango da zapalduko dugun lehena. Aldamenean, Euskal Autonomia Erkidegoko mendirik garaien altxatzen da, Aitxuri 1551 metrorekin. Aitxuriko gailurra gaindituta, Iraulera joko dugu, ibilbideko azken aurreko gailurrera 1511 metroko garaiera duena. Ibilbideko azkeneko izerdiak Arbelaitzeko gailurrerako bidean botako ditugu. Hortik aurrera geratzen dena maldan bera baita. Bidea zuzen jarraituz kareharria utzi eta Urbiako larretara jaitsiko gara.
Dudabarik, Urbia oso leku maitatua da euskal mendizaleen artean. Bigarren ibilaldia bukatzeko, Urbia utzi eta bide zabal honetatik Arantzazura jaitsiko gara. Hirugarren ibilbidea Altzaneako mendietan barrena egingo dugu. Lehenengo urratsak Araiako bide klasikoan emango ditugu. Aldapa bortitzak basoan barneratuko gaitu, San Miguelgo haitzaren ondoan. Beheko partean ametzak nagusituko dira. Gorantz goazela ordea, pagoek hartuko dute ametzek utzitako tokia. Iturriotz izeneko iturrira iritsi arte ez dugu atsedenik izango. Puntu honetan, Aratzeko bidea utzi eta Allartera eramango gaituen eskuineko bidezidorra jarraituko dugu. Imeleku tontorraren azpian eta Zirauntza errekastoaren gainean doan bidezidorrak Allarte leporaino eramango gaitu zuzenean, eta hortik izen bereko gailurrera, Allaitz izenez ere ezaguna 1231 metroko garaiera du. Imeleku tontorrera iristeko, Allarte leporaino jaitsi beharko dugu. Imeleku Aratzi ekialdetik itsatsitako tontorra da, 1319 metroko garaiera duena. Kareharria da nagusi goi aldeotan. Metro batzu jaitsi ondoren, berriro ere gorako bidea hartuko dugu Aratzera iristeko. Aizkorriko itzalean egon arren, 1243 metroko altuera duen mendi berezia da. Jaitsierak zuzenean eramango gaitu Askosaroiraino. Hemendik ondo kontserbatutako pagadiz jositako bidean barrena Araiara iritsiko gara. La última de las propuestas la iniciaremos en el embalse de Urkulu, en Aretxabaleta. Tomaremos el carril bici que va por debajo del barrio de Goronaeta en busca del río Ugaztegi. Este río que discurre en las faldas de Kurtzeberri es un escenario idóneo para disfrutar de un agradable trayecto. En el punto en el que el río y el embalse se juntan, tomaremos una pista con pendiente ascendente. Unos metros más arriba, un sendero parte de la pista. Más adelante convergerán, pero nosotros seguiremos el sendero. El río Ugaztegi nos acompañará en gran parte del trayecto y podremos disfrutar con los espectaculares saltos de agua que nos ofrece. Nos volveremos a juntar con la pista que habíamos dejado, siguiéndola hasta llegar al Achabaltarra barrio de Ugaztegi. Ugaztegi está situado a 750 metros de altitud. Para ir a Orkatzategi, desde aquí, cogeremos un sendero en dirección este. Es un camino cómodo y agradable, de poco desnivel. Orkatzategi, con 874 metros de altitud, nos ofrece hermosas vistas a todos los puntos cardinales. El regreso lo haremos por el mismo camino.